Ia, egin behar dugu simetriaren fitxa, orduan ontzaren aurpegia osatu behar dugu, simetria ardatza errespetatuz, ez? Orduan, ontza simetrikoa da, simetria ardatza bidez, orduan, zer egingo dugu perpendikularki eraman behar ditugun puntuak, ez? Adibidez, hau, puntu hau, behitu hau eramango dut beste aldera, eta horrela egin dezaket ja lotu, ez? Behitu puntu hau eramango dut beste aldera. Venga, hortik hasiko naiz. Orduan, egiten dut perpendikularrak, badakizu, ardatzaren gainean, ardatzaren perpendikularrak egin behar direnez, ardatzaren gainean eskuaira, bestea alboan, vale. Giratzen dut, 90 gradu, bai? Eta egiten dut hor nire perpendikularra, bale? Eta orain, zer egin behar dut? Neurri hau, eraman, beste aldera. Zenbat da, 3. Pues 3 neurtzen dut hemen, eta puntu hau, ez? Beste aldean dago, ja, ez? Bere puntu honen simetrikoa beste aldean dago. Eta hemen zer egin dezakegu? Hau egin alik eta suaben, bale? Eta orain, hau egin dezakegu beste aldean? Ba, bai. Orduan, hau lotuko dugu hemen, eta ja ontsa osatzen goaz. Hau egin fuerte, bai? Soluzioa fuerte, baina hauek ez. Hauek egin suabe. Ez da behar egin hor super fuerte, bale? Orduan, ba, behitu. Hau egingo dut, eta horrela ja belarria eukiko genuke, ez? Orduan, puntu hau beste aldera eramango dut. Suabe, perpendikularra, ez? Ardatza, bai? Ardatza, perpendikularra, eta egin dut, ez? Luzetuko dut apurtxu bat ardatza, hobeto mozteko, bale? Orduan, neurtzen dut, eta eramaten dut. 3,4, 3,4. Badago beste modu bat neurtzen edo konpasarekin. Konpasarekin erresa, ez duzu, ez da neurtu behar. Egiten duzu hemendik neurria, konpasara biliko dugu neurria eramateko. Ez dugu egin behar zirkunferentzia, bai? Baina neurri hau beste aldera pasatzen dugu, bai? Orduan, ja, badaukat. Orduan, edo neurtuz, edo konpasarekin eramaten. Orduan, puntu hau da, bai? Puntu hau beste aldera pasatu dugu. Bale, pues orain, hauek egin ditzakegu, hau bere simetrikoa dago, zake hau lotu dezaket. Banga, pues lotu. Bale, eta hau honekin, bere simetrikoa, pues honekin, ez? Venga. Bale, osatzen horrela. Bai, egingo dut aurpegi forma hau, eta gero barrukoa igual hobeto. Venga, lehenengo kanpoko, orduan puntua, eramango dut beste aldera. Puntu hau. Ui, bitu. Kanpoan gelditu naiz, ez? Bai, orduan, berriro jarriko dut hobeto hau. Ez bada heltzen, mugitu, orain bai, ez? Zer gertatu zait, hemen jarri dudala, egin dut horrela, eta puntu hemen dago, ez? Aruntxago eraman. Eskuaira. Bere perpendikularra. Puntu honen perpendikularra. Igual ja egingo dut bestearen ere, bai? Ez? Horrela. Bai? Eta orduan, konpasarekin, edo bestela neurtuz, nahi duzun bezala. Konpasa, bai? Hemendik beste aldera. Bale, eta hau. Hemendik beste aldera. Bale, orduan, aztertu dezagun, mendikona, pues hau lotu dezaketia. Hau honekin lotu dezaket, orduan. Hau honekin lotu dezaket. Hau da. Osake, hau lotu dezaket ere bai. Eta hau, baina, lotu ere bai.
Vale, badoa. Zer falta zaigu sudurra eta begia, bakarrik. Karo, begiaren igual, karo, ez naiz konturatu. Erdia jarriko dugu hor, gutxi gora bera. Hori eramateko, ez? Behin perpendikularra daukagunez, okurritzen zaitere bai, paralelen bidez eramatea. Hemen baduzu, honen paralela izango da, ez? Hauek danak dira paralelak, ez? Orduan, egin dezakezue behin bat eginda, beste guztiak paralelak, ere bai. Bai, hor, eta begia ere bai, eramango dut. Bale. Hau behin neurtuko dut. Bederatzi. Vale. Orain begia. Begia. 1,3. 0,6. 1,1. Bueno, egin gut kopiatu. Ez dugu neurtu behar. Kopiatuz, nahiko. Kopiatuko dut neurria. Ez? Neurria kopiatuko dut. Hartuko dut hemen, eta eraman. Konpasa... Zer gertatu zait? Beitu. Txikia denez zirkunferentzia, egingo dudana da, hau igual. Hau egiteko aukera baduzue, horrela beto. Inklinatu, apurtxu bat. Zirkunferentzia txikiak egiteko. Hau borratuko dut. Gero txiko dut ondo, garbiago. Eta, orduan. Orain, ajustatzen dut apurtxu bat. Eta, inklinatzen dut. Inklinatu, bai. Bale, eta orain berriro jartzen dut bere lekuan, eta bestea egiteko ez dut behar. Punta sartu zait. Punta sartu zaidanez, behitu. Konpasarekin zer gertatzen da. Hau igual beste bide baten egingo du, un inpas. Sartu zait. Orduan, kopiatuko dut hau, hemen. Eta hau. Lodiago nahi dugula begitxa, pues, zer fina da igual, egin mugitu apurtxo bat, eta berriro pasatu. Apurtxo bat handiago, apurtxo bat txikiago. Eta horrela, bikoitzaterako zaigu, bai? Bale, badugu gure ontsa.